Lehentasunak gizarte kohesioa, lana, industria eta garapen jasangarria, klima larrialdia eta erronka demografikoa eta gazteria. Lehendakariaren esanetan itun horiek giltzarri izango dira egungo zailtasunak gainditzeko. Era berean, lehendakariak kezka azaldu du 1979ko estatutuaren betetze mailarekin, halaber zehaztu duaren ustetan autogobernua inflexio puntuan dagoela eta adierazi du ezinbestekoa dela hura sakontzea, eguneratzea eta zabaltzea. Arratsaldeon guztioi, 40 neurri aurkeztu ditu Urkulluk iragarri duenez eta aletu ditu horietako zenbait behin baino gehiagotan errepikatu duena, baina Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak dituzten erronkei aurre egiteko modua izan da lankidetza. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Nafarroara salto 0-3 zikloko langatazka soka luzea edukitzen ari da. Konponbidea eman nahian, Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute bart. PSNek, Gero Abaik, Euskal Herria Bilduk, Alduk eta Izquierda Ezkerrak bat egin dute. Dokumentuan jaso dutenez, Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurre proiektuan 4,3 milioi euroko diru saia egongo da, udalen eta Nafarroako gobernuaren aur eskoletako langileen soldatak berdintzeko eta hezkuntza laguntza Zarako 100 jardunaldi osatzeko adina langile hartzeko. Ala, Navarra suma bakarrik gelditu da parlamentuan gaur, 0-3 zikloaren auzian Eider Garde, 0-3 plataformako bozeramailea. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen. Eta hezkuntza Euskal Autonomia Erkidegora bueltan, hezkuntza legaren aurre proiektuak eztabaida eta haserrea piztu du egunotan adostutako itunean jasotakoen bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen, esaterako lege aurre proiektuarekin oso kritiko agertu da Esteilas. Salatu du besteak beste Euskal Eskola Publikoa ez duela lehenesten, hezkuntza eragile nagusien ekarpenak alboratu dituela, ikastetxe pribatuen erreskatea bermatuko du eta segregazioa areagotuko duela. Nagore Iturrioz, Esteilas sindikatuko kidea izan da gaur gurean. Dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioen iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez? Okerrena esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Bestaldetik, baliteke koronavirusaren pandemiaren amaiera gertu egotea, hori da behintzat Osasunaren Mundu Erakundeko zuzendari nagusiaren mezua. COVID-19aren aldaera gehiago agertu baino lehen, aukera hau aprobetxatu beharrekoa dela esan du hain zuzen ere. Bada berriro ere atzera ez egiteko pandemiaren azken txanpa honetan, ezinbesteko erreparatu die gaur gurean Miren Basaras mikrobiologoak entzun. Une honetan behar duguna da nolabait esateko esfortzu handiak egitea bereziki virusaren bilaketa horretan esango genuke. Ez da positibo horiek detektatzen direnean eta antzematen direnean bereziki beraien ze aldaerekin kutsatuak dauden, aldaera berriak dauden ala ez dauden, sortzen diren ala ez. Ipar Euskal Herrira begira, biharamuneko pilula debalde eta medikuaren errezetarik gabe eskuratu ahalko dute emakume guztiek oraingoz, 26 urtetik berakoentzat baino ez da doakoa. Horrela izango dela esan du bederan Frantziako osasun ministro, François Braunek, haatik oraindik ez du esan neurria noiz sartuko den indarrean, baina segurtatu du 2023ko gizarte segurantzaren lege proiektuan sartuko dutela. Irailaren 26an aurkeztekoa dute lege proposamen hori Frantziako ministroen kontseiluan.
Kontseiluan. Hala, Ipar Euskal Herriko Andreek farmazietan, ikastetxetako osasun zerbitzuetan eta sexu osasunerako zentroetan eskuratu ahalko dute haurdunaldia eragozteko larrialdiko pilula. 32 urte gatibu daramatzaten Jakes Esnal eta Jon Parot euskal presoek baldintzapeko askatasuna eskuratzeko burutu duten ibilbide luzaren azkeneko urratsa joan zen uztailaren 21ean eman zuten, eta 2 kasuetan erabakia irailaren 22 arte, gaur arte, atzeratu zuten epaileek. Ostegun honetan beraz jakingo da zein den emaitza. Bizitza osorako zigorra jasoarren, bai Esnalek bai Parotek badira 10 segurtasun epea gainditu zutela, alta baldintzapean aske ateratzeko aukera ez da inoiz gauzatu. Urtetako atzerapenarekin bada ere, beraiek bezala Argala komandoko kide izan zen Sistor Aranburu kalera atera zen 2020an Lan Emezango espetxetik 30 urteko kartzelaldia bete ostean. Hala, aurrekari horrek zailago egiten du ulertzea Esnal eta Paroti dagozkien auzietan gaur-gaurkoz gertatzen den blokeo egoera. Bada, arratsalde honetan ezagutuko diren erabakiek konponbide prozesua markatu dezaketela ohartaraziz elkarretaratzak deitu dituzte bakegileek eta bideak. Mobilizazio horiek ostegun honetan arratsaldeko 7etan izango dira, Maule Donibane Garazi, Baiona eta Donibane Loizuneko udaletxeen aurrean. Ekonomia arlora salto. Eustatek gaur eman ditu kontu ekonomikoen 2022ko bigarren hiruhilekoari buruzko datuak eta zuzendu egin ditu uztailean aurreratutakoak. Orduan esan zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina ehuneko 0,9 hazi zela aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, baina orain informazio gehiago bildu ondoren ehuneko 1,1 igo du hazkundea. Udazkena eta negua ekonomia aldetik gogorrak izan daitezkeen zantzuak eta usteak zabaltzen ari dira, eta eurogunean atzeraldi bat izan daitekela dioten iragarleak ez dira falta. Egoera horrela ordea datu makroekonomiko honekin iritsiko da euskal ekonomia. Udari buruzko lehen datuak hilabete barrun jakingo dira, baina turismoaren ekarpenei esker datu positiboak espero dira. Udaren aurrekoak berriz baieztatzen dute hazkunde erritmoa apaldu egin dela 2021arekin alderatuta, baina ez gehiegi. Urteko lehen hiruhilekoaren datuekin alderatuta bada aldaketa esanguratsu bat, baina 2021 amaieran eta 2022 hasieran industria izan zen hazkundearen motorra, pandemiaren unerik gogorrenetan galdutako ekoizpena berreskuratzen ari zelako. Baina Ukrainako gerrak eta hark areagotutako energia krisiak kalte egin diote industriari. Ehuneko 2,4tik 1,1 jaitsi da haren hazkundea. Kultura arloan berriz Donostia saria jaso du David Cronenberg zinemagile kanadarrak, eta eskertuta agertu da Crimes of the Future haren azken filma erakusten ari dira jaialdian. Zinemagile kanadarrak Donostia zinemaldiaren 70. edizioko bigarren Donostia saria jaso du bart. Victoria Eugenia Antzokian egindako galan Gaspar Noé zuzendari frantziarrak eman dio saria, eta ondoren Crimes of Future proiektatu da Cannesko azken zinema jaialdian lehiatu zen film berria. Azken hamarkadetako zinemagile berezinetako bat dela esan zuten zinemaldiko ordezkariek, eta orain arteko bidari eusteko asmoa azaldu zuen kanadarrak. Lerroburuekin bukatzeko berriz nazioarteko gaiei helduta, Ukraina izan dute hizpide azken orduetan Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian New Yorken. Erakundeko kideek nabarmendu dute irmoki jarraituko dutela Ukraina babesten. Bestalde, Europako Batasunak iragarri du Errusiaren kontrako zigor gehiago ezarriko dituztela. Europar Batasuneko diplomazia buruak esan duen zuzen ere Errusiak bide gatazkatsuan segitzea aukeratu duela, dioenez hori bistan da, ikusirik Putinek biztanleriaren mobilizazio partzelera deitu duela. Ohartarazi duenez, kontuak eman beharko dituzte Errusiak bertako buruzagi politikoek eta erreferendumen antolaketan esku hartu duten guztiek, baita giza eskubideen urraketak egin dituztenek ere, bihartik irailaren 27 Donbasen egitekoak dituzten galdeketei erreferentzia eginez. Izan ere, bertako herritarrei galdetuko zaie ea Errusian sartu nahi duten. Eta lerroburuak horrela heldu diezaieguneko argazkiari aipatu bezala urte politikoari hasiera eman diote goiz honetan Eusko Legebiltzarrean.
Eusko Legebiltzarrak gaur egin duen politika orokorrari buruzko eztabaidan Iñigo Urkullu lehendakariak herri akordioak lortzea proposatu die berriro oposizioko alderdiei. Euskal gizarteak dituen erronka nagusiei aurre egin ahal izateko. Legealdearen erdia igaro berri dute eta orain arte egindakoak eta batez ere egungo erronkak izan ditu hizpide Urkulluk. Lehenengo zatia amaituta, orain oposizioko alderdien txanda da, ordu bi eta erdietan talde txikienetik handienara bozeramaile bakoitzak 30 minutu izango ditu bere ekarpenak eta jarrerak aurkezteko. Erronda hori amaitzean lehendakariak hartuko du hitza berriz erantzunetarako txandan eta azkenik talde bakoitzak 10 minutu izango ditu azken erantzunetarako. Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu duenez, krisi global baten eraginpean gaude eta 3 esparru azpimarratu ditu: soziodemografikoa, ekologiko eta energiakoa eta azkenik ekonomikoa. Alde horretatik, 5 herri akordio proposatu nahi ditut. Aparteko testu inguru historiko, nazioarteko, ekonomiko eta sozial, eta aurrekaririk gabeko honi aurre egiteko. Horrekin batera 40 neurri aurkeztu ditu lehendakariak, besteak beste 2026ko etxebizitzaren itun soziala, osasun plan berria lehen arreta indartzea eta 348 mediku gehiago eta osasun mentalerako estrategia berria. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Oposizioko alderdien txanda da orain, momentuz Nerea Kortajarenak EH Bildu alderdiaren iritzia plazaratu du. Sumatu dugula nahiko desproporzioez momentu honetan herritarrak eta herrian dauden kezken artean eta gaur Urkullu lehendakariak pleno honetan egin duen planteamendua eta proposatu duen guzti horren aurrean. Beste alderdiei dagokienez ez dugu oraindik entzun gaurko balorazioak. Hala ere, aste honetan egin dituzten adierazpenak kontuan izan da, Elkarrekin Podemos akordiotarako prest agertu da. Hala iragarri zuen Pilar Garridok. PPek berriz elkarlanerako prest badago ere, EAJak beste bide lagun batzuk nahi dituela adierazi zuen Carlos Iturgaizek. Azkenik, alderdi sozialistak akordioen garaia dela adierazi zuen. Nafarroara begira aipatu dugu lerroburuetan ere erabaki dute 4,3 milioi euro gehiago jartzea Nafarroako 0-3 ziklorako. PSNek geroa baik Euskal Herria Bilduk alduguk eta Izquierda Ezkerrak izenpetu dute akordioa. Horrela ez zitzaien lan baldintzak eta geletako ratioak hobetu asmoa dituzte Sandra Urra. Atzo talde parlamentario guztiak Navarra suma ezik itun bat sinatu zuten 2023ko aurrekontuen aurre proiektuan 4,3 milioiko diru partida bideratzeko, hain zuzen ere udalen eta Nafarroko gobernuaren aurre eskoletako langileen baldintzak berdintzeko. Gaur aldiz osoko bilkuran Navarra sumak mozio bat aurkeztu du itun hori nahikoa ez dela esanez eta hobekuntza batzuk proposatuz, baino denek berrirore kontra bozkatu dute. Azken berri hauek jakinda 0-3 plataformak adierazi du ez direla guztiz fido honekin eta ikusi beharko dela 2023ko aurrekontuetan zer gertatzen den. 0-3 plataformako gatazkak luzera jo du, bada konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute. Navarra suma aldiz bakarrik gelditu da parlamentuan, lege proposamen bat aurkeztu zuen 0-3 zikloko haurreskoletako langileen lan baldintzak hobetzeko. Gainerako talde parlamentarioek baina uko egin diote proposamenari oportunista eta zindikotzat diotan. Horren ordez, itun bat sinatu zuten asteazkenean alderdi gehienek eta alderdiek erabaki duten Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurre proiektuan 4,3 milioi euro gehiago jartzea 0-3 ziklorako. Zehazki haurreskoletako langileen soldatak berdintzeko eta geletako ratioak hobetzeko. Hala ere, 0-3 plataformak ohartarazi duenez, dokumentuan ez dute gutegerik zehaztu planteatzen diren neurriak ezartzeko. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen, ez? Plataformak gogoratu du gainera hainbatetan akordioak egin direla, baina gerora ez dira bete. Azkeneko urtetan
honetan, edo azkeneko legegintzaldietan, 03an hainbat akordiotara iritsi direla, gerora bete ez direnak, orduan, mesfidati gaude ere akordio hau beteko den edo ez. Bien bitartean, Nafarroako parlamentuko taldeek konpromiso irmoa dutela ziurtatu dute. Izan ere, hezkuntza laguntza progresiboki indartu asmo dute, Europako ratuetara iristeraino. Hori bai, akordioak aurrera egin dezan beharrezkoa izango da 2023ko aurrekontuak onartzea. Horregatik 03 plataformari egokiagoa iruditzen zaio legez arautzea. Edonola ere, plataformak iragarri du mobilizazioekin jarraituko dutela, akordioan jasotzen dena ezailako nahikoa iruditzen. Eta, guk mobilizazioekin jarraituko dugu, ikusten dugulako ere akordio horretan jasotzen dena ez dela nahikoa, ez? Ratioen inguruan konpromiso handiagoak eta borondate handiagoa behar da. Ezinbestean, kudeak eta mankomun bat behar dela 03rako, ez oraingoa, azkenean udal bakoitzak erabakitzen duelako nola kudeatu. Lan gatazkekin jarraiki ArcelorMittalek aurkeztutako aldi baterako erregulazio espedientearen negoziazioek aurrera jarraitzen dute eta gaur goizean bildu dira hirugarrenez sindikatuak eta zuzendaritza. Ekoizpen arazoak argudiatuta hartu du enpresak erabakia eta erregulazioa onartuz gero 2023ko abenduaren 31 arte egongo litzateke indarrean. Aiara Durreta kazetariak azalduko dizkigu auziaren nondik norakoak. ArcelorMittaleko zuzendaritzak enplegu regulazio espedientea proposatu du Espainiako estatu osoan. Espedientea eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak eta bertan ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Asteazken eta ostegun bitartean batzarrak izan dituzte sindikatuek zuzendaritzarekin eta adibidez asteazkeneko bilera emaitzarik gabekoa izan zela salatu duelak. Emaitzarik gabeko bilera bat izan zen. Ostegunekoan aldiz, labek espero du enpresak proposamen bat aurkeztea. Espero dugu datu zehatzagoak egotea eta proposamenen bat negoziaketaren barrenin. Elak berriz ez du esperantzarik. Bilera bat dago, ez daukagu esperantza hondik, gure ustetan egin beharko zan lehenengo gauza esperientzia kentzea delako, ez dagoelako inungo arrazoirik. Enplegu erregulazioen arrazoiak argudiatzeko, ArcelorMittaleko zuzendaritzak emandako informazioa eskasa da ELAK eta LABek uhartarazi dutenez, eta horregatik informazio gehiago eskatu dute. Informazio asko gehiago behar degula, lan kargei buruz, lan zentru bakoitzeko informazioa eskatzen dugu, abuztuaren 31 arteko kontuak ere bai. Izan ere, sindikatuek argi dute enpresak ez dituela arrazoi ekonomikoak erregulazio espedienterik ezartzeko, eta horren adierazle da 2021an 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta aurtengo lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela gainera. Eta datu ekonomikoak bakarrikan nahi ditugu ikustarazteko dituzten onura erraldoiak hoiek asumitzeko inongo arazoa ez dutela ematen, langileak etxera bialdi gabe. Edonola ere negoziazioak jarraitzen du, sindikatuek baina uste dute Arcelorreko zuzendaritzak bere horretan jarraituko duela. Gaizaldatuta berriz energia berriztagarriei helduta energia komunitate berria iragarri dute Lasarte Horian 1000 erabiltzaile hornitzeko xedearekin. Udane arbeok emango dizkigu jarraian xehetasunak adi. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira Lasarte Horian sortuko duten energia komunitate berrian. Eta bertan panel fotovoltaikoak jarriko dituzte. Horien bidez autokontsumorako erregimenean udalerriko eremu eta auzo guztietara energia garbia eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatu dute eta aurreikuspenen arabera udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu proiektu honek. Horren bidez, argindarraren fakturan 130 aurrezteko aukera izango dute herritarrek. Milioi eta erdi euroko inbertsioa bitarte Lasarte Horian energia komunitate bat sortuko dute. Udalerriko ia biztanle guztientzat energia trantsizioa ziurtatuko duen Euskal Autonomia Erkidegoko lehen tokiko energia komunitatea izango da. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira eta bertan panel fotovoltaikoa jarriko dira. Horien bidez, autokontsumorako erregimenean udalerriko auzo eta eremu guztietara energia garbi eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatzen da. Aurreikuspenen arabera, udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu, eta horri esker argindarraren fakturan 130 aurreztuko dute. Plakak ere hauetan jarriko dira, Michelin kirolgunean, Garaiko etxea Landaberri ikastolan, Sasoeta ikastolan, Zumabur ikastetxe publikoan, Zabal eta Frontoian eta Basaundi auzoan. Horrelako proiektuen garrantzia azpimarratu du Jaurlaritzak.
Autokonsumorako komunitate energetikoak herritarren parte hartze aktiboa ate ireki bat dira eta apustu jasangarri bat dira ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren aldetik. Azpimarratzekoa da gainera, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak energia mendekotasun handia dutela, 190tik gorakoa. Horri konponbidea eman nahi dio Jaurlaritzak. Egoera konplexuan bizi gara eta horrek eskura ditugun energia baliabideak eraginkortasunez kudeatzea derrigortzen gaitu. Ildo horretan antzeko ezaugarriak dituen instalazio bat bultzatuko du Basaundi Baiaran. 850.000 euro gehiago inbertituko ditu 1.100 metro karratuko eremu batean 276 eguzki plaka jartzeko aukera emango duen instalazio bat erekitzeko udal lurzoruan. Azken horien helburua Euskadiko eraikinen deskarbonizazioan aurrera pausuak ematea da. Autokonsumorako energia komunitatearen proiektua Basaundi auzoan bertan. Gipuzkoako Foru Aldundiak azaldu duen ezera berean bateriak instalatuko dira, gehiegizko energia bildu eta biltegratu ahal izateko, eta horrela baliabidea ahalik eta hobekien optimizatzeko. Ostera ingurumenari lotuta, Fridays for Future kolektiboa ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero egiten den greba da hori eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango ditu lelotzat. Donostiko eta Iruñeko Fridays for Future mugimendua ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero mundu mailan deitzen den greba da hau eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango dituzte lelotzat. Fridays for Future mugimendua gogorarazi du inoizko udarik beroena izan dugula eta suteek milaka hektarea erreman dituzte aurtengo uda honetan ere. Hori hala, krisi energetiko gogor batek kolpatu gaituela adierazi dute eta ezegonkortasun politiko eta sozial honen aurrean herritarrak mobilizatzera deitu dituzte. Iruñean arratsaldeko 6:00 ekingo diote Merindades plazatik mobilizazioari eta Donostian berriz arratsaldeko 6:00 bulebarren. Ingurumenaren bueltakoak ala politika arloko kontuekin bueltan aipatu dugu lerroduretan ere 32 urte gatibu daramatzaten Jakes Esnal eta Jon Parot euskal presoek baldintzapeko askatasuna eskuratzeko burutu duten ibilbide luzearen azkeneko urratsa joan zen uztailaren 21 eman zuten, badabi kasuetan erabakia gaur arratsaldean jakingo da. Boga Garagardo ezagunak berriak dakartza zinemaldirako, hain zuzen Fermin Muguruzaren Blakish Beltza 2, Ainhoa, film berriaren proiekziorako Garagardo berri bat sortu dute Muguruzarekin kolaborazioan, Urtzi Ugalde Bogako kidea aritu da Garagardo berri horretaz gurean. Pastri estaut estiloko Garagardo bat, eta bueno, hasi ginen gu gure salmenta kanaletan, bideratzen, ez? Eta nolabait komunikazioan ele, laguntza hori emoten proiektuari, ez? Eta bueno, bihar be hor daztatzeko aukera izango da, ez dakite agortuko diren, baina Garagardo honez gain, gure Garagardo argia eta tosta gaineroan daztatzeko aukera izango da. Bihar estreinatuko dute Belodromoan Ainhoa filma, baina ez da egileek eskuartan darabilten kontu bakarra izan ere filmaren soinu banda ere argitaratu dute. Bada Elkar diskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza itzaki hartuta, ekoizpeneko protagonistei elkarrizketak, zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez osatu da gaur ikusai izango den musika zuzenean saioa gaueko 10:00 Adi Egon 11 telebistara.
say black in Basque? How do you say black in Basque? Azkeneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lerrouretan azaldu legez, Nerea Iturrioz Estilas sindikatuko kida izan da gurean, Eguerdiko magazinean gonbiatu nagusi gisa, eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian, horren bestez, besterik ez gure aldetik hauek izan dira Eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin daukagu Nagore Iturrioz, Estilas Hezkuntza Sindikatuko bozeramailea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Gaur Eusko Jaurlaritzari begira, politika orokorreko eztabaidaren hasiera horri begira, herri akordioen islatzat du lehendakariak hezkuntza akordioa, hitzarmen horrek eskola publikoaren papera bermatzen duela errepikatu du berriro ere, zuek aldiz kontrakoa diozu, zer ari da gertatzen? Guk argi dugu honek egiten duen azken finean da, hasieratik esan genduna, ez? Ibilbide horri bat dauke edo abia puntu bat, zeinean hezkuntza titulartasun publiko eta pribatuko hezkuntzak berdintzen dituen. Orain, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa deitu duen horretan, ez? Bi sareak berdintzen ditu, hortaz, nolabait, dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioan iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez? Okerren egia esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Naiz eta hutsune legal bat izan, planifikazio dekretu bat badugu, itunen agindu bat ere badugu, eta hauek nabarmen hezkuntza publikoaren kontra egiten dute. Besteak beste, itunen aginduak inbertsio igo du 8,6an, irailaren batetik aurrera ja, 8,6 igo da itunen inbertsioa esan dezagun, naiz eta jaiotze tasak bera egin. Orduan, nabarmena da, bai legeak duen markoarengatik baita dekretuak azaltzen ari denagatik, honek hezkuntza publikoaren kontra egiten duela. Hezkuntza publikoaren kontra eta era berean hezkuntza pribatuaren alde? Bai, hezkuntza pribatuei ahalbidetzen die etorkizuna nola baitez. Hau da, itunak bermatu egin baldin badia datorren 6 urtetarako, naiz eta jaiotze tasa jaitsi, horrek esan nahi du, edukiko duela nolabait berme bat hor jarraitu ahal izateko. Gainera behin eta berriro aipatzen da, itunek lortu ahal izateko eginkizun batzuk izango dituztela edo egin behar batzuk. Baina argi dagoena da, hezkuntza publikoak eta pribatuak titulartasun desberdinak ahalbidetzen dituela gauza desberdinak. Guk ez ditugu enpresa edo ikastetxe pribatuak hainbat gauza egitera behartu. Adibidez, nik leheno planifikazio dekretua aipatu dut, ez? Planifikazio dekretuan esaten da, lerro bakarreko, talde bakarreko ikastetxeak itxi egingo direla, fusionatu egingo direla, bai? Hori ezin da ikastetxe pribatuetan egin. Hortaz, legeak adibidez sartzen ditu, arautzen ditu gauza gehienak hezkuntza publikoen ingurukoak dira, ze ezin ditu arautu pribatuaren inguruan. Ez da doakotasuna ere, ez da laikotasuna ere, hori, titularretan esan daiteke, baina gero, enpresa pribatuak eskumena dute kontrataziorako, finantzaziorako, euskerarako, gauza askotarako eskumen propio dute, eta horro ezin da hezkuntza saila sartu. Ikastolak ere itunpekoen talde horretan sartu ditu Eusko Jaurlaritzak, ados zaudete tratamendu horrekin? Ez aldira da. Diot, titulartasuna pribatua da, ez? Argi dago, eta guk aitortza hori noski egiten dugula, ze sindikatu honek babestu zituen ikastolak bere hasiera horretatik, ez? Argi dago, errealitate politiko eta sozial bati erantzuten ziotela bere garaian, eta diodan bezala guk babestu egin genituen, baina baita ere publikotasuna zutela helburu, ez? Aipatu duzu, publikoaren alde ez duela egiten, behintzat zirriborroak, zein interes egon daitezke horretarako?
Hori, nik uste dut, nabarmen gelditu dela itunean adibidez, adostasun zabala irudikatu nahi dela, eskenifikazio bat badagoela, non adostasuna bilatzen den, baina pentsatu beharko genuke nola iritsi algaren adostasun batera hain desberdinak edo hain helburu eta borondate desberdinak dituzten alderdi edo interesen aldean. Ez eta esango ikastetxe publikoak eta pribatuak talkan ari garenik barrokan, nahi bezala ikastolen gatik galdetzen zenean, guk ez dugu ikastolen kontrako borrokarik albidetzen kontrakoa, gu publikoaren alde borrokatzen dugu, baina argi dago interesak askotan kontrajarriak direla. Orduan, ezin da irudikatu publikoaren aldeko lege bat hain pozik dituenak patronal pribatuak, ez? Hezkuntza ituna akordatu zenean, alderdi politiko guztiek egin zuten bat arekin, eta orain zirriborroarekin desadostasunak egon naiz eta egon, oro harre akordio hori betetzen da, ez? Zein irakurketa egiten duzu alderdi politikoen aldetik? Ikusteko dago zein den ibilbidea, ez da, baina guk argi dugu hezkuntza lege bat behar baldin bada egun, dala dugun arazoa konpontzeko, eta dugun arazoa gure herrietan da segregazioa. Eta naiz eta eremu politikoan bestelako erabakiak hartu, herrietan ditugun arazoak mantendu egingo dira, eta hori herritarrek ikusi egingo dute. Hortaz, guretzat ulergaitza da herri hondako ezkerrak ez egitea autu bat hezkuntza publikoaren alde, eta uste dugu herriak kontutan izango duela hori, ez? Diodan bezala, gatazka honek herri kohesioan duelako eragina, eta hartzen nahi dien erabaki hauek ez dutelako gatazka hori konponduko. Beraz esango zenuke ez dutela zuekin harremanik izan gehiegi lege honi bide emateko, ez dene dute zein punturainoko harremana edo eragina izan duzu sindikatuek edo herri eragileek honetan? Galdera hau erantzutea askotan kosta egiten zaize harremana eta eraginkortasuna zer da nahien desberdin duen barko genuke, ez? Behin da berriro galdetzen diguzue komunikabideetatik harremana dugun hezkuntza sailarekin edo harremana dugun alderdi politikoekin, eta hitz egiteak beak ez du bermatzen eraginkorrak izango garenik, ez? Nik uste hemen bai irudikatu dela eta gure aldetik noski ahal izan dugun guztietan eman zaizkigun ere txiki guztietan egon gara gure alegazioak egiten, gure karpenak egiten, baina gero ez da aintzat hartu esan duguna, ez? Da orduan, nik uste dut argi dagoela abia puntua hemen bat dela, eta irudikatu nahi baldin bada abia puntu hori izanik beste gauza guztiak bermatu aldirela, hori ezinezkoa dela, eta horrekin bat egiten duen ezkerreko alderdiak nik uste dut edo engainatua dago edo engainatu nahi gaitu. Beraz, bidea eraldatzeko aukerarik ikusten duzue, kontzeptuen gai bat baldin bada, ala oinarrizko erronka handiagoa da? Nik uste dut oinarrizko abia puntua dela oker dagoena, baino guk noski ez dugu amore ematen eta hori eraldatu daitekela pentsatzen dugu besteak beste uste dugulako hezkuntza komunitateak argi duela Euskal Eskola Publikoa dela herri honek behar duen etorkizuna. Orduan, hori horrela uste dugu gauzak aldatzeko aukerak baditugula eta uste dugu gainea ozen hitz egiteko prest dagoen hezkuntza komunitate indartsu badugula. Zer nahi bildu beharko luke zirriborroak edo hezkuntza legeak eskola publikoa indartzeko? Guk behin eta berriro azaldu ditugu hainbat tokitan da, ez bakarrik guk, diodan bezala hezkuntza komunitateko beste eragile batzuk ere eta jaramonik ez zaigu egin, baina zehaztapen asko jarri halko genituzke mahai gaina, baina xume batzuk hemen aipatzearren, adibidez, matrikulazio leihatila bakarra beharko litzateke, ez? Oen matrikulazioa bakarra izango dela esaten da, baina ez dago matrikulazio leihatila bakarra jasota dokumentuan, orduan hori ezingo da egin, ez? Hori batetik. Eta gero bestetik egin beharko litzateke da planifikazioan eragin. Bai, daukegu jaiotze tasa dana da, eta egun daukeguna da gure diru publiko zornitzen dian ikastetxe guztietatik soilik 40% diala ikastetxe publikoen ikasleak esan dezagun, ez? Ez da 40% iristen. Orduan egin behar dena da, nolabait, eskaintza pribatuarena mugatu eta publikoaren eskaintza edo perimetroa handitu, adibidez. Hori litzateke neurri bat. Eta hori zehaztasun osoz jarri daiteke, badirudi gai teknikoa, baina guretzat nahiko sinplea da. Edo ikastetxe publikoen presentzia bermatu herrialde guztietan, egun ez dago herrialde guztietan. Holako neurri oso zehatzak hartu daitezke, baina ez daude hemen jasota. Ez da Euskal Eskola Publikorako plan estrategiko bat ere, esan zan hori bere garaien bazegoen, baina mendik ere desagertu egin da. Beraz, zuen ustez hezkuntza itunean adostu zena, betetzen ari da?
Bai, egin batean bai. Hau da, bada egia, hasiera batean, dokumentu bat zegoela eta horren gainean ekarpen txiki batzuk egin ziala, agian hainbat alderdi baretu zituena eta adostasuna lortzeko balio izan zutenak, baina errealitatea eta espiritua gure ustez da bi sareak berdinduna izatea hauen etorkizuna bermatzeko hasieran esan dudana, ez? Orduan, guretzat espiritu hori bai mantentzen da. Doakotasunaren harira, kuotak kobratzeari utzi beharko dizkiote itunpeko ikastetxek edo pribatuek, neurri hori dela den ez dela berria salatu izan duzue? Bai, uste gu hemen egia ez dian gauza asko ere esaten direla batzutan eta tentu zibili behar daukagu ze komunikabideetan gauza saltzen ari da gure ustez ez duena errealitaterik zer ikusirik ez. Doakotasuna berez araututa dago orain dela 40 urte. Bai, eta ez da betetzen. Nahiz eta joan den urtean ere honekin bueltaka ibili mundu guztia, aurten irailaren batean bete gabe jarraitzen du, bai? Zer gertatzen da horrekin, behartuko balituzkete ere, eta hori zaila izango litzateke, badaude bestelako zerrikitu batzuk, izan garraioa, izan txandalen kostea, izan irterak, halako gainkoste batzuk badaude. Hori ezingo dugu sekula saiestu, zeguk ulertu behar duguna da, ikastetxe pribatuak lehiakortasun logikan funtzionatzen duten enpresa pribatuak bezala. Orduan, beraiek egin dutena beti da gehiago eskaini nahi izan. Ez dakit adibide bat jartzeko tarte bat duan, baina guk adibidez itunpekoen soldatak, langileen soldatak, zuzenean ordaintzen ditu, ordain eskuordetuaren bitartez ordaintzen ditu hezkuntza sailak. Orduan, 25 ordu, klase emateko lehen hezkuntzan, 25 ordu emateko ordaintzen ditu. Eta haiek 30 ordu ematen dituzte. Horrek suposatzen du langileen prekarizazioa eta bestelako finantziaketa bat. Baina zergatik egiten hori zerbitzu gehiago eman behar duelako. Piztinak ere horregatik daude, bestelako zerbitzu batzuk eman behar ditu. Orduan beti, beharko ditu beste diru iturri batzuk lehiatu alizateko. Orduan, doakotasun hori ezin da ez kontrolatu, eta de facto ez da kontrolatzen gaur egun naiz eta araututa. Orduan zergatik sinistuko dugu doakotasun hori bapatean etorriko dela. Segregazioari aurre egiteko aukerak ere, barne biltzen ditu zirriborroak, idatziz behintzat, zuke aipatu duzu lehen zeago ez, lehiatila bakarraren asunto hori. Dena den, zirriborroak zer dio zehazki? Zer gutxi dio, lehen esan dituzuan bezala, itzpotolo, denak barnebiltzen gaituzten itzpotoloak, ez? Esaten du matrikulazioa modu orekatuan eta inklusiboan eta egingo dela, baina neurri zehatzei erreparatzen bali badigu ez du gauza handirik esaten. Jakin badakigu dekretuen bitartez gero gauzatu alko litzatekela eta asmoa litzatekela dakigunez, nolabait zaurgarriak dian ikasle horiek ere ikastetxe itunduetara bideratu, bai? Horretarako bestelako zerrenda bat egingo litzateke, ikasle horiek nahiko estigmatizatuta egongo lirateke eta nahiko behartuta zekitaiek ikastetxe aukeratzeko eskubidea izango luketen, bideratuko lirateke ikastetxe zuzen batera, ez? Baina okerrena da, esan dezagun, bai, ikastetxe itunduak behartuta egongo dira zaurgarri batzuk hartzera. Baina hor gertatzen dena da gero birmatrikulazioa deitzen dugun prozesuak. Dala, ikasle horiek ez diala bertan mantentzen izan bereen kapital ekonomiko edo sozialengatik eta urren urtean matrikulatzen dira berriro ere ikastetxe publikoan. Esan nahi duana da, hauek nolabait partxeak dira oinarriz funtzionatzen duen bati konponbidea emateko, eta gaina, hau Katalunian egin da, eta ikusi da ez duela funtzionatu, orduan ez dakit zergatik kopiatzen ditugun halakoak, ez? Hizkuntzari dagokionez ere, zirriborroak aipatzen du derrigorrezko bigarren hezkuntzan, 2 maila izan beharko dutela ikasleek, 2 hizkuntzetan, eredu eleanitzari buruz aritzen dira, zer iruditzen zaizue? Hor, deigarria izan da, ez? Adostasun zabala zegoen, eta hemen ikusi gu ausardia falta potolo bat egun dela, ez? Irtenbide, irtera profila zehaztearekin ez duzu bermatzen benetan hori lortuko denik. Bestelako tresna batzuk jarri behar dituzu eta baliabide batzuk. Bereziki hori lortzeko zeintzuk izango diren neurriak, hori da zehaztu behar dena. Eta hemen esaten dena da ikastetxearen hizkuntza proiektuaren baitan utziko dela, eta, eremu soziolinguistikoak eragin menpean eta bar. Guk uste dugu euskaraz dela hautazkoa. Hezkuntzaren eginkizunik esanguratsuena da euskalduntzea. Hori izan da gainera, Euskal Eskola Publikoak azken 30 urtetan bereziki izan duen, gehien euskaldundu duena, ez? Orduan, ez dugu uste, adibidez, ikastetxe itunduen baitan utzi daitekenik edo beraien hizkuntza proiektuaren arabera. Euskara nahitan nahizkoa izan behar daukaz, hori da hezkuntzaren helburua, euskalduntzea. Hezkuntza legea egiteko hartu den ibilbide guzti hau, nola definituko zenukete?
Bueno, nik uste irudikatu nahi izan dela parte hartzailea izan dela bezala, ez? Eta ia da, guk entzuteko bereziki, eta noizbait hitz egiteko aukera izan dugula, baita idatziz alegazioak bidaltzeko, ez? Baina horrek ez du esaten prozesua parte hartzailea denik. Horrek esan nahi du, baten aukera izan dugunik, ez? Guri ustez hau alde bakarrekoz jorratu den prozesu bat izan da, hasieratik jakina izan zein zan helburua, eta gu noski ez dira sentitzen ordezkatuta lege honengatik, eta ez dugu sentitzen honen parte izan garenik. Eta horren parte izatea gustatuko litzaizuke? Gustatuko litzaizuke honen parte izatea eta bereziki hezkuntzak ez guk esaten dugulako. Eragile askok esaten dutelako eta ikerketa askok esaten dute sistema duala dela segregazioaren oinarria. Eta gu dakigu hori dela dugun arazorik larriena. Hori konpontzera bideratu beharko litzateke. Eta hori da guk egin nahiko genukena, ez gu bakarrik. Uste dugu hezkuntza komunitateak eta gure gurasoak eta gure ikastetxeak ere bai. Eta zein bide hartuko duzu orduan, hemendik aurrera? Bueno, gu saiatuko gea ahalik eta eraginkorrenak izaten eta horretarako alditugun aliantza guztiak bilatuko ditugu, baina bestela ere guk argi dugu, guk lege honen kontra borrokatzeko indarra badugula, momentu historikoa da eta uste dut gure gizarteak merezi duela. Mobilizazioak egitea ere mai gainean daukazue? Noski mai gainean, edo zer eskola ditugun tresna guztiak erabiliko ditugu, zadiodan bezala gure erantzunkizuna ere bada. Nagore Iturrioz, Estela Sindikatuko bozera maila, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Negu Gorriak, hori ziur. Negu Gorriak da niretzako taldea. Delako talde oso kompletoa, bai musikarien harreman hori da taldea delako, da baita egin dituzten proposamenengatik, oso zabala delako, eta baita ere kultura eta musika, baina era berean politika eta militantzia puntu bat ere uztartzen zutelako. Así que Negu Gorriak, beti da. Disko bat, nire bizitzako diskoa, hori oso zaila da, Nik beti hartu ditut diskoak eta laster urrengora pasatu naiz. Ez naiz geratu disko batekin betirako. Baina bat esan beharko banu, txikitan gehien entzuten genuena etxean, zan Oskorri. Oskorri eta bere Alemanian euskeraz. Nik uste rekopilatorio bat zela egiatan eta bertan zeuden abesti mitikoena. Azken aldian ez horren beste, baina asko entzuten nuen abesti bat zen Makeba, Jain abeslariarena. Eta batez ere bajo horregatik oso dantzagarria egiten zitzaidalako, txekeatu. Nire lagun Emika Laenek atera zuen pasaren urtearen amaieran, justoen dela urtebete, Xamanak diskoa. Eta bertan dago Jalib izeneko abesti bat. Testu oso polita da, horri biltzen da kometarekin egiten erreferentzia batzuk. Eta momentu batean esaten du Jalibek idatzi duela, ha escrito un texto para toda África que se llama Dios no habita aquí. Dios no habita aquí. Eta, testu osoa da oso polita, handik azkenean poeta bat delako, rapa ere egiten duena, baina zehazki esaldi horrek, ha escrito un texto para toda África que se titula Dios no habita aquí, impresionante, bihotzean zeu zerrera egiten dut. Nik DJ-a izan da, nik esango nuke DJ-en artean, akaso Selecta Estepi dela erreferentetako bat. Oso DJ ona da, musikari moduan oso ona da, selektore moduan, berak ekarri ditu Euskal Herrira ezagutzen ez genituen soinu asko, reggaea eta ska entzuten genituen, baina dancehalla nik Bad Sound System taldearen bitartez ezagutu dut. Berarekin kointziditut eszenatokitan eta beti dabil hor gainera erakusten beste taldei eta bar, eta fenomeno bat bai pertsona, eta DJ moduan, eta egin duena ekarpena musikari, izugarrizkoa. Egia da aldatu direla, lehen hasiera baten entzuten genituen musikak CD-aren bitartez, CD-ak erosi, aportu, edo dena delakoa, eta hori geratak gitxiago. Orain erosten ditut CD asko, baina zabaldu gabe ere geratzen dira hor, ezagutzen dudalako lehendik ere bai, eta horregatik erosten dudalako. Eta nondik entzuten dudan, irratian, orain asko entzuten dut irratian, eta horrek badauka abantaila bat, entzuten dudala musika, baina ez aukeratutakoa.
hori da gehien entzuten duena orain, Irola irratian edo beste irrati batzutan, hemen Bilbon ditugu 87 edo Bilbo Hiria eta horietan, naizen ere bai musika ona jartzen dute. Da, kaso, nik aukeratzen dudanean musika, izaten da MP3an, bankanpetatik edo topatutakoak eta deskargatutakoak eta horiek jartzen ditut. Random eta hori. Lehen ere komentatzen genuen, ez horren beste soinuagatik, ez horren beste aretoak dituelako baldintza zehatz batzuk, guretzako oso magikoa izan zen Erandioko kalezulo gaztetxea. Gero ja hori itxi behar izan zuten, udalak ere, ez zuelako nahi, baina bertan eman genuen, ondela urte batzuk, Irola irratiaren 30. urte urrenean bolo bat, eta sortu zen ambientea, konplizidadea, hori magikoa izan zen. Orduan horrelak hori da gogoan daukadana, kalezulo. Niri gehien gustatzen zaizkidan kontzertuak kalean izaten dira. Izaten dira txosnagunetan edo herriko plazetan, horre topatzen dudalako gainera espero ez dudan musika. Normalan joaten naiz txosna batetara edo dena dalakoa, eta horra gertzen da batean talde bat enuena ezagutzen. Eta horregatik gustatzen zaizkit gehien kalekoak. Akaso esango banu areto bat edo gaztetxeren bat, azken aldian joaten naiz asko Txirbileneara, Sestaoko gaztetxera. Eta berriro, ez da soinuaren kontu bat, zelako pantailak dituzten edo argiak dituzten, baizik eta hor sortzen diren ambienteak. Horiek dira interesatzen zaizkidanak eta atsegin ditudanak. Bueno, justo, oin dela 15 urte, 2006ko 11-aren 11-an, azaroaren 11-an, izan zen Fermin Muguruzak egin zuela Euskal Herria Jamaika klaseen aurkezpen kontzertua. Da bertan, Fermin Muguruza, Jamaika Clash, izan zen eszenarioan egon zen bandatza raundi bat, kolabo pila bat, baina baita ere Bad Sound System, Dan, Palestinako talde hau, La Banda del Zurdo, eta hori izan zen izugarria. Hori oso erraz gogoratu dut, talkual gogoratzen dut nola Maixa eta Ixiarren besamela, erosi nuela egun berdinean beste disko batekin, Latzenen Kontzientzia ala Infernuan. Eta gero, Maixa eta Ixiarrena hor geratu zen, gustatu zitzaidan, baina besteari eman nion kaina izugarria. Así que esango nuke hori, Kontzientzia la Infernua, Euskal Herriko heavy metala. Bueno, ondela oso gitxi erosi dut, así que badakit erraz. Joni Txintxez izeneko lagun bat, ez dakit ezagutzen duzuen, baina hemen Bilbo aldean ibiltzen den musikari bat da, un hombre orkesta, berak jotzen du bomboarekin, jotzen du platoarekin, gitarra, harmonikarekin, horri biltzen da kale-eskalen, eta berak egin du diskoa bakarrik, diskoan kolabo asko daude, bajoa ere sartu delako eta bat, baina artistazo bat, Joni Txintxez, pitatu. Aipatuko dut Swans, betidanik erakutsi duten esperimentetxeko grinagatik eta hain gordinak izateagatik, asko gustatzen zaite zuzenekoetan erabili duten muturreko soinua eta niretzat jarraitzeko eredu bat dira. Kasu honetan aipatuko dut The Ionic Spell diska, Bartzelonako Stan Steel taldekoa, eta disko hau ziurazki izango da nire bizitza osoan zehar gehien entzun dudan diska, eta eragin handia izan du nire musikan, eta nik uste isla daiteke da nire konposizioetan ere. Ederra iruditzen zait Jose Gonzalezen Cruces kanta, maisuloan bat iruditzen zait, ederra da musikariak, Jose Gonzalezek nola jotzen duen gitarra, nola jokatzen duen dinamikarekin, gitarraren volumenarekin, eta abesti nahiko xumea da, nahiko biluzia, soilik ahotsa eta gitarra dauka, baina niretzat nahikoa da, ederra da, dagoen moduan. Oso hitz ederra iruditzen zait Triana taldeko Señor Troncoso kantaren hitza, baina aipatuko dut eta aldarrikatuko dut Laino eta Belatzartean kanta, bere musikariarena. Eta adibidez, abesti honek badoka zatitxo bat, non esaten duen batxutan amiltzen zara, zaude lasai ez zara bakarra.
eta ederra iruditzen zaite kanta hori eta empatiako ariketa hori. Abeslari moduan aipatuko dut Dave Eugene Edwards, Goben Hans eta 16 Horsepowerseko taldeen burua, eta adibidez asko gustatzen zait nola jokatzen dituen mikroekin zuzenekoetan, bata distorsioarekin eta bestea soinu garbiarekin, zenolako jokuak egiten dituen ahotsarekin, bi mikro horiekin, soinu ezberdinekin, ezta? Eta gitarrari dagokionez asko gustatzen zait Dylan Carlson, Earth taldeko gitarra jolea, bere soinu ilunagatik eta dinamikagatik, niretzate eredu bat da ere bai. Euskarri asko erabiltzen ditute musika entzuteko, adibidez furgonetan gehien bat CD-a da nagusi, streaming egia da gero eta gehiago erabiltzen ari naizela, baina era berean, astirik badaukat, etxean gustatzen zait vinilo on bat entzutea, ganoraz eta patxadaz eta kaskoekin. Duela urte batzuk egon nintzen Rincon Pio Sound aretoan, eta oso leku bitxia eta zoragarria da. Extremadurako lautadan dago, lekutan egia esan, guztitik urrun, eta leku oso polita ederra da, eta naiz eta oso urrun egon, hala ere jendea gerturatzen da, eta hango jendeak oso ondo eramaten du eta oso ondo tratatzen ditu musikariak. Horrexegatik aukeratzen dute leku hau. Nostalgian murgilduko naiz eta aipatuko dut Deustuko gazte lokala. Han batez ere kontzertu asko eman ditudalako, beti oso gustora, baina era berean ikusle moduan leku paregabea da eta oso oroitzapen ederrak dauzka. Mundiala eta darra izan zen 2018an Urso Pop jaialdiaren barruan, domeka batean, Sarako egurrezko eliza txiki batean, Mari Arnal i Marcel Bagez bikotearen kontzertua. Nik uste dut hor geuden guztiok hau beti garz geratu ginela, oiipurdiarekin eta zoragarria izan zen eman zuten kontzertua. Eta teloneroak Orbel aipatzeko ere bai, eta aldarrikatzeko taldea. Gutxi gora bera 13 urteekin edo, gurasuek emandako pagarekin, kasete formatuan Blur taldeko The Great Escape diska. Eta erosi nuen Santutxuko elektrotresnetako denda batean. Azkeneko diska esen izan kasete formatuan, vinilo formatuan baizik, eta izan zen Psychotic Monks taldeko Private Meaning First. Gasteizko vinilora dendan. Gasteizko alde zaharrean dagoen viniloen denda batean. Dudarik gabe, Motorhead aukeratzen dut. Batez ere, bai musikalki eta pertsonalki rock and rollaren edo bizitza, ulertzeko modua definitzen dutelako, edo definituz dutelako. Eta bestaldetik, inoiz ez ditudalako ikusi, eta orduan niretzat ere mito moduan gelditu direlako. Dudarik gabe, barrikadaren Esto es una noche de rock and roll, txikitan, gurasoen etxean, kasoi baten barruan aurkitu nolako zinta hori, eta jartzerakoan eta playari ematean, niretzat bizitza aldatu zerako, eta momentu honetan, haien erruz, hemen gaudelako. Kantu bat aukeratzea beti esaten dut zaila dela, ez? Momentuak etengabe aldatzen direlako, eta bat aukeratzekotan, aukeratuko dut Fitok kaleratu duen azken abestia, dela Cielo Hermético, eta ez dakit, kriston abestia delako, eta Fito asko respetatzen dudalako. Casualties taldea, Guiltyri asko markatu
zigun bai, batez ere hasieran, eta esaldi bat aukeratzekotan, aukeratuko nuke We Are All We Have dela Casualties taldearen abesti bat, eta diska baten izenare. Esanahia, edo, bueno, niretzat behintzat da gu geu garela daukagun bakarra, ez? Eta orduan, rock and rolla edo ezakit gure jendea ulertzeko modua oso ongi definitzen du niretzat. Adinarekin aldatu da hori, hasi nintzen ni Walkman batekin, ez? Zintak entzuten, gero pasatu nintzen guztioko ezala, ez? CD-a kontsumitzera eta entzutera, Discmanearekin edo kadenarekin, eta gaur egun baita viniloak baditut, eroste ditut, eta entzuten ditut, baina igual gehien entzuten dudan modua edo da Spotify eta mobil hauek, entrenatzea baldin manoa edo kotxean eta modu ez dakit azkarrena da bai ezagutzeko, bai entzuteko. Pentsatzen ez, ibili naiz, hola zen izan den edo zen izango litzateken, eta esan barra dut, gustatuko litzaidakeela bai hondartzan edo itsasoaren ondoan kontzertu bat ematea, oraindik ez dudalako egin. Asko dira eta oso zaila ez bat aukeratzea, baina momentu honetan falta motatzen dudan edo ditudan garito horiek dira izerdia elkar aldatu ezakegun leku txiki horiek, bai? Ez dakit, Eriñeko, Aldezarreko tabernak ezakit, Infernu, Biana eta holakoak, ez? Faltan botatzen ditut. Dudarik gabe, Drogasek hemen Iruñan Ziudadelan eman zuen 5 orduko kontzertu hori izan zen hori. Nik uste dut, momentuz, behintzat, nire bizitzako kontzertua eta gaua. Lehendabizikoa, Tekagas taldearen diska bakarra izan zen. Tekagas, ez dakit ezagutzen duzen ez, izan zen Evaristok, Ripeko bi parteiekin egin zuen talde bat, eta niretzat izan zen boom bat, eta oraindik gomendatzen dut, bai. Punk diska bezala eta referente gisa, bai. Aurreko asteburuan, egon ginen Herriberrin kontzertu bat ematen, Delio eta Jaleorekin batera, eta Delio taldeari atera berri duten diska erosinien, eta gomendatzen dut bai erostea eta baita entzutea ere. Rock and roll! Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari, izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea, edo Geranioak landatuko ditu haien ordez. Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu, galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Izpiritu, izpiritu. Kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot izpiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbaitegatik izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur.
lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez alda hala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magizima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram, espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeote dakizu. Miren, badakizu dontzela Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioak jarraitu alizateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago baten kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edez jakin gabe geratuko gea? Bai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan zidan denborantxo pasata agertzeko, ez zela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Joder, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik!